Normalidade berria esaten dugu orain, baina zer ote da normalidade berria? Ez ote da normalidade zaharra. Normalidadeak berria izateko normalizazioa izan behar du. Eta normalizazioak euskara ardatzean jartzea eskatzen du. Ze horrela baino ez dugu lortuko, eskubideak eta betebeharrak egikaritzea, aniztasuna eta berdintasuna lantzea, privilegioak borrokatzea. Horregatik diogu, elkar hartuz eta elkar zainduz, euskara hartu eta eman egin behar dugula.